Arratsaldeon danoi hemen zaten nahi eta eskerrik asko, holako batean gurekin izatearen. Bueno, berriz urrungo urtiei behira hasi gea, nola hauteskundia badatozen, prozesuai nolabait gaur martxa emate jau, aurkeztuaz gure kandidatua alkatetzako Dana Garikoizmendizabal. Danok ezautze zue, oain momentu honetan ezin egotzi do, udaletxean, eta, kurrikulum nahi eze asko nik esateko ez daukat, porque dan bezala persona oso ezagutua. Beakin itzein gendun aurrena, bere eskaintza intzuan, nahi bagendun, onartzen bagendun beha izatia zerrenda buru, eta oaintala hilabete batzuk egin duen batzorde batean, o batzar batean, onartu esan, hau batez beak segitzia. Eta, orduan esan duen bezala, pixkat nola hasi berdeun karrera elektorala, nola bait, gaur bandera zua mate jau, eta, ofizialki behintzat, jartzen dugu Garikoitz persona, ja titular bezala. Ze esan, guk espero dugu ikusita legegintzaldi hau nola jundan, o nola dijuan, guk oso estilo desberdina dakaula jendean, o herrian aurrian lan aiteko, pixkat kontrastau ezkeo aurreko legegintzaldia gure eskutan egon zana, eta oaingoa, nik uste nabarmendu laizkela difentzia handi xamarrak. Eta, hori dana bere momentuan jungo gea, herriai aurrian jartzen, eta espero deu, programa txukun bat ikia, ekipo potente xamarra osatzia, kostauko zagu, danien bezala, baina, gure intentzio hortik handi joa, eta, ze horiekin, nola esatea, osatzeko gauza guzti horiekin, menu hon bat herri honei eskintzeko gauza izatea. Besteik ez, nire aldetikan, suertik honena desi hau ekipuai, eta Garikoitzei lagatzei jotitza. Arratsaldeon, eskerrik asko, Josetxo. Eta nire lehenengo hitzak eskerrak emateko izan behar due, bai afiliatuei, eta baita alderdiari ere. Berriz ere, konfiantza eman dielako, taldea osatu, eta herri honek behar duen bultzadaren gidari izateko. Egia da, Josetxok esan duna, alegia neu aurkeztu nizala alderdian aurrian nahi bazen duten neu izateko hautagai. Izan ere, oendikan, gogotzu, ilusioz, eta ikusten detelako, azken 3 urtetako balantzea udal gobernu honena, ez dela bat ere egokile esan gure ustez ezta. Orduan, esan behar detena da, guk herri proiektu bat badakagula, gauza zehatzekin, epe motxian eta epe ertainian egin ahalko genituzkenak, eta hori hain justu udal gobernu honek ez dauka. Estilo desberdinak baditugu, baina gure aldetikan jarriko duguna da proiektu sendo bat, proiektu egingarri bat, eta herri honek behar duen buelta handi bat behar duelako, inbertsioekin, gauza txikiak, gauza handiak, baina egingarriak, herriak aurre egin dezan. Esan dezagun, paralisi egoera baten daola, garbi izateko. Udal gobernua erabat desmotibatuta, eta usten dut otsaila zela gure aurrekontuen abstentzioa justifikatzeko egin genuen agerraldian, orduren ja bastante kritiko, oso kritiko agertu ginen, eta handik onera, deno dakigu herrian, zenba gauza gertatu dian, ze tensio sortu dian, eta nola kudeatu den egoera hauek, ezta? Beraz, gauzak hobera ez du egin, eta, naiz eta arlo personalean gauzak normal joan, esan beharra daukagu, alkate honen estiloa eta egiteko modua ez degula inondik inora partekatzen. Guk proiektu bat badaukagu. Saiatuko gera, Josetxok esan duen bezala, gogotzu gaudelako talde bat osatzen. Talde bat
ja bagera. Zerrenda txukun bat egiten eta proiektu hori herriari aurkeztu. Usten dut, herriak baloratu beharko dula eta hauteskunde kanpainan hori garbi geldituko da, orain arteko gestioa zein izan den. Eta guk aurkezten dugun proiektua herritarren konfidantza izatea lortzen dugun. Gure indarrak, gure gogoak hortik joango dira. Zestoak behar dulako, nik neuk zestoa maite dut, kanpora joaten izenean nire txistu saioak egitera zestoa bihotzean daramat, eta orain herrigintzatik eta politikatik nik beste ezer ezin dut bermatu. Hori bai, lana, maitasuna eta herriei dioten kariñotik proiektua aurrera atera. Horretan jarriko gera eta espero dut konfidantza lortuko dugula eta herri honek behar duen bultzada emango diogula. Eskerrik asko, berriz, konfiantzagatik eta izango dugu elkarren berri. Mila esker.